Ahaldun nagusiak gazteen enplegurako foru plana 2012-2015 aurkeztu du Imanol Pradales ekonomia sustatzeko foru diputatuarekin batera. Plan horretako 60 milioi euroko inbertsioa eginda Bizkaiko gazteen talentua eta enplegua sustatzeko. Aurkezpenean ahaldun nagusiak azaldu du plana oinarrizko bi arlotan garatuko dela. Lehenengo eta behin foru aldundiak 35 milioi euro inbertituko ditu enplegua sustatzeko hainbat neurritan. Horrela, neurri horien bitartez, 6.500 gaztek lanpostua eskuratzea lortu nahi da. 2.500 lanpostu praktikaldiko kontratuen bidez, eta beste 4.000 auto enpleguaren bidez euren enpresa edo mikroenpresak sortuz. Bigarrenik Jose Luis Bilbaok azaldu du Bizkaiko foru aldundiak 25 milioi euro inbertituko dituela talentua sustatzeko eta bertan gararazteko. Horren helburua da talentua Bizkaiko enpresetan txertatzea eta gure ekoizpen sistema lehiakorragoa izatea. Ahaldun nagusiak adierazi duenez, datozen 4 urtetan 1.500 gaztek laneratzeko dituzten gaitasunak hobetuko dira plan horri esker.